Bueno, hemen Floria auzoko jendien berrak jaso izen ditugu udaletxean, eta non herrixen ere bai, eta hemen arazo fuertena irisgarritasune da, eta horri erantzun emateko jarri dugu martxan urbanue, oso ondo funtzionatzen nahi dana, eta baita ascensorie aurten ja onartute dago, dirue ascensorie eiteko dirue presupuestutan onartu genuen, da ja martxan dago lizitazioe, 10 proiektu aurkeztu die, eta Gabonak aldeako espero deu bukauta eotie. Espaloi ere bai, eskauzun jendiek, eta espaloi ja bukatzen nahi da, ekaineako espero deu bukatzie, eta hor aparkalekueke gehitu ingoie. Ja proiektukin batea 10 bat aparkaleku gehiago ateako ie. Eta gero, brigadikin, lantaldiekin lanak herri txukuntzeko eta jarrineritza eta horire berrantolatzen nahi geha, eta txukune mantentzeko datorren lehialdireko nik uste antzemango ala. Eta auzo eta gandauko asmue bestie da auzo elkartiek sortzie, bultzetzi auzo elkartien sorreriet, ze hor aukiko deu udalak auzuekin harreman asko zuzeno eta auzoei erantzuteko asko zobio izangoa.